Aita, Esan? utziko didazu mugikorra? Mugikorra? Bai, bideo batzuk ikusi nahi ditut. Lide tratu badaukagu. Zer tratu? Lide badakizu? Mugikorra asteburuan bakarrik? Hori da? Ta segunda gaur? Aste azkena. Orduan? Tira, aita. Zer gertatzen da? Klasean esan didate bideo bat ikusteko. Ze bideo? YouTuber baten bideoa oso ona da. Larun baten ikusiko dugu? Baina nik orain ikusi nahi dut. Orain zergatik? Aspertuta nago. Aspertuta? Bai. Afaria prestatu behar dut? Lagundu? Zer egin behar da? Letxua garbitu? Hori aspergarria da. Aspergarria? Bai. YouTuberek ez dute letxuari garbitzen ala? Ez. Ideia bat bururatu zait. Zer ideia? YouTuberrak izango gara. Gu! Bai, entxalada bat prestatuko dugu gure YouTubeko bideoan. Aita mesedez. Kaixo lagunok, YouTuberrak gara eta entxalada bat prestatuko dugu. Aita nahikoa da, jas nago aspertuta. Ez? Ez, orain lotzatuta nago. Ah.